Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Eta ongitorriak gaurko saiora. Gaurkoan, labeko bozeramaile Imanol Karrera izango dugu hemen gurekin gazteen prekarietateari buruz hitz egiteko. Ondoren, Laura Apeztegiarekin, Lares Nafarrako kidearekin hitz egingo dugu. Eta bukatzeko, Florezika dokumentala aurkezten duen Juan Luis Napal zinema zuzendaria etorriko da platora. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko komunikabidetako azalak. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Titularrak, kompetentziak Nafarroako 33 eskola garraio enpresari 3,3 milioi euroko zeapena jarri diela dio. Argazkian aldiz, Nafarroan 3.800 pertsonek Alzheimerra dutela azpimarratzen du. Horretaz gain, kalean edateagatiko edo maskararik ez erabiltzeagatiko isunak bihar indarrean izanen direla jakinarazten du Noticiasek. Baita, Josefinen azpian erdiaroko sistema hidrauliko bat aurkitu dutela ere. Bestalde, Ana Urkiza Eusko ikaskuntzako lehen emakume lehendakaria izango dela aipatzen du. Kirolari dagokionez, Estupinanek Osasunan 400.000 euro uzten dituela azpimarratzen du egunkari honek. Gainera, Osasuna Getaferen aurka larunbatean 6:30 arituko dela jakinarazten du, eta Tximi Abilaren ebakuntza ongi joan dela. Azkenik, Sadarrek bere marka berritua erakusten duela nabarmentzen du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularra, Nafarroa koronaviruseko pazienteak ospitale itunduetara bideratzen hasi dela da. Argazkian, eskola isolamenduari buruzko zalantzak adierazten ditu. Gainera, eskola garraioko 33 enpresarentzat 3,4 milioiko isuna ezarri dutela jakinarazten du. Horretaz gain, Madrilek kutsadura maila handiko eremuak konfinatzea pentsatu duela aipatzen du egunkari honek. Gaia aldatuz, Iruñean zaborra gaizki uzteagatik 18 zehapen espediente ezarri dituztela jasotzen du azal honek. Amaitzeko, futbolean, Osasuna Getafen larunbatean 6:30 arituko dela jakinarazten du. Eta txirrindularitzan, Niebek turra utzi duela nabarmentzen du, bere lehenengo abandonua itzuli handi batean. Garara pasako gara. Titularra, Euskal Herria Bilduren ustez, Iglesiasekin egindako bilera emankorra izan dela da. Argazkian, Jose Luis Rebordinos zinemaldiko zuzendaria ageri da. Horretaz gain, parlamentuak Euskal presoen salbuespen egoera amaitzeko eskatu duela jasotzen du Garak azalean. Baita von der Leyenek klimagatik eta pandemiarako bere planak azaldu dituela ere. Bukatzeko, aste eta erdian, 5.000 ikasle konfinatu eta 189 ikasgela itxi dituztela azpimarratzen du. Berria ikustera joan gaitezen orain. Albiste nagusiak dioenez, astebetean 53 pertsona hil dira COVID-19ak jota, bigarren olatuko kopuru handiena. Argazkia, Jose Luis Rebordinos zinemaldiko zuzendariari eskaintzen dio. Horretaz gain, Europar Batasunean, von der Leyenek osasun arloko eskumenak eskatu dituela jasotzen du azal honek. Gainera, Estizen Miranda EHUko irakaslea eta ikerlaria ere ageri da. Estatuari frankismoaren biktimei kalte ordainak pagatzea ezinezkoa zaiola esanez, ez baitauka nahikoa dirurik. Bestalde, Uxue Alberdiren azken liburuaz ere mintza da gaurko berria, eta Euskal Elkargoak hil honetan kultur denboraldia hasiko duela jakinarazten du. Azkenik, ITP Aerok Zamudioko lantegian 184 langile kaleratuko dituela jakinarazi duela azpimarratzen du gaurko azalean. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak Remirezen hitzak nabarmentzen ditu. Esanez, ez dutela konfinamendu orokorrik aurreikusten, baina eremu zehatzetan ezarri ahal izango litzatekeela. Horretaz gain, Josefina Lambertoren bizitza jasotzen duen Florezika dokumentalari ere arreta eskaintzen dio komunikabide honek. Eta azkenik, Hirubideko obretan erdiaroko sistema hidrauliko baten aztarnak aurkitu dituztela jakinarazten du. Goazen, gaurko udalerrietako albisteekin. Uharten, 16 urtetik gorakoentzat euskara ikasteko diru laguntza deialdia
Irailaren 30 arte dago zabalik udaleko erregistro orokorrean. Deialdiaren informazioa eta aurkeztu behar den dokumentazioaren xehetasunak online kontsulta daitezke udalaren webgunean. Horretaz gain, haurtzaroan genero berdintasuna lantzeko baliabideak, trebetasunak eta estrategiak irakasteko, ipuinen bidez berdintasuna sustatuz tailerra antolatu du berdintasun zerbitzuak. 3 eta 9 urte bitarteko seme-alabak dituzten familiei dago zuzendua. Euskarazko saioa irailaren 29an izanen da eta urriaren 6an gaztelaniazkoa. Biak arratsaldeko 5:00 7:00 plazaldean. Gainera, tailerrak iraun bitartean haurtzaindegi zerbitzua eskainiko da eta izen emateko epea astelehenera arte dago zabalik, hau da, irailaren 21an amaituko da. Bestalde, Uharteko udaleko kultura zerbitzuak, euskara zerbitzuak eta Uharteko eta Esteribarko gizarte zerbitzuen mankomunitateak sormen aisialdi ikastaroen edizio berri bat antolatu dute ikasturte honetarako. Haurrentzako, gurasoentzako eta helduendako ikastaro desberdinak daude. Hala nola, euskal dantzak, antzerkia, sormen tailerra, irakurketa taldea, zur lanketa eta abar. Aurten, hasierako eskaintza 4 hilabetekoa izango da, urritik urtarrilera. Abenduan, 2021ko maiatzera arte luzatzeko aukera baloratuko da. Kasu horretan ikastaroa egiten jarraitu nahi duenak lehentasuna izango du. Ikastaroetan izen emateko azken eguna irailaren 25 izango da. Matrikulazio eskabidea behar bezala beteta entregatu beharko da Uharteko udaleko kultura zerbitzuan, posta elektronikoz edo kultura zerbitzuan emanda. Iruñarekin amaituko dugu. Iruñeak karteru estreinatu du, paketeak etxeetara eramateko zerbitzu garbi, jasangarri eta hurbilekoa. Ekimen honi esker hurbileko gune logistiko bat ezarri da autobus geltokian. Eta handik paketeak herritar eta merkatarien artean banatuko dituen motokargo elektriko bat abiatu da. Fase pilotua hiriko alde zaharrean hasiko da. Horrela, Correos Express eta Bektaliaren arteko aliantzari esker sortutako zerbitzu berri hau eskaintzen duen Espainiako lehenengo hiria izanen da Iruña. Udala enpresa horiekin elkarlanean ari da ekimen jasangarri hau errazte aldera. Correos Expressek batez beste 800 bidalketa egiten ditu Iruñean egunero. Horietatik ia 100 Iruñeko alde zaharrean. Bestalde, mugikortasunean eta zerbitzuetan espezializatua dagoen Bektalia enpresak Iruñeko autobus geltokia kudeatzen du. Karteru proiektu berriari esker, Iruñeko autobus geltokia nodo logistiko bat izanen da, eta azken 1000ko banaketa zerbitzu azkar eta eraginkorra eskainiko du. Geltokiaren barruan sarbide erraza duen gune bat gaitu da. Bertan, salgaiak utzi eta jarraian modu eraginkor eta jasangarrian banatze aldera amaierako bezeroei. Banaketa ibilgailu berri batean eginen da 0 isurketako ziklomotor ekoelektriko batean. 400 kiloko karga ahalmena du, 100 kilometroko autonomia eta gehieneko abiadura 45 kilometro ordukoa da. Dena den, Iruñean egiten dituen ibilbideetan ez du abiadura hori hartuko, alde zaharrean 30 kilometro orduko abiadura muga baitago, eta tarte batzuetan oinezkoen eremua izateagatik 20 kilometro ordukokoa. Karteru proiektu pilotua hiriko energia trantsizio eta klima aldaketarako Go Green Iruña estrategiaren barnean dago txertaturik. Udalak aldaketa bat bultzatu nahi du hala pertsonen nola salgaien mugikortasunean eta garraioan, eta horretarako ildo estrategikoetako bat da banaketa jasangarriko sistemak ezartzea azken 1000koak izenekoak. Eta horiei lotuta sarbide murriztuko eremuetara sar daitezkeen banaketa ibilgailuak arautuko dira, kutsakorrak ez diren eta hiri espazioan inpaktu txikia duten ibilgailuen erabilera sustatuz. Eta Iruñarekin amaitzeko, asteburu honetan autobus geltoki zaharrean Nafarroako 5. azoka ekologikoa ospatuko da. Sektorearen azoka garrantzitsuena zain bestelako jarduerak ere egonen dira, publiko guztiarentzat. Adibidez, tailerrak, hitzaldiak, animazioa eta abar. Beraz, bi arasi eta asteburu osoan zehar ekintza desberdinetaz gozatzeko aukera izanen da. Jan gaitezen, gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, ostegunean, hegoaldeko haizea harrotu eta hodeiak ugaritu egingo dira. Hego-ekialdeko haizea indartsu ibiliko da eta balio altuenak 30 gradu ingurukoak edo altuagoak izango dira. Kostaldean eta arratsaldean ekialdeko edo ipar-ekialdeko haizea nagusituko da. Ezegonkortasuna areagotu egingo da eta zerua ez da aurreko egunean bezain garbi egongo. Zaparrada trumoitsu bakanak bota ditzake eta bustitzeko probabilitatea handiagoa izango da goizean goiz eta arratsaldetik aurrera.
Bihar, ostiralean, bustitzeko eta ekaitza lehertzeko probabilitatea handitu egingo da. Ezegonkortasuna areagotu egingo da eta ziurrenik Atlantikoan kokaturiko depresioak gehien eragingo digun eguna izango da. Hodeiak gailenduko dira eta zaparradak eta ekaitzen bat bota dezake egunean zehar. Hego osagaiko haizearekin jarraituko dugu. Ondorioz, tenperatura maksimoak jaitsiko diren arren, nahiko altuak izango dira oraindik. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1963ko irailaren 17an Pako Aristi idazle gipuzkoarra jaio zen. Gainera, irailaren 17an ere, baina 1988an Seulko Udako Olinpiar Jokoak inauguratu ziren. Horretaz gain, gaurko egunez duela 8 urte 2012an Esperantza Agirrek Madrilgo presidente kargutik dimititu zuen. Eta bukatzeko, gaurkoa bezalako egun batez 2014 urtean, Txina Zorrilla aktore uruguaiarra hil zen. Nafarroako labeko bozeramailea den Imanol Karrera etorri da orain, gurekin hemen platora. Kaixo, Imanol. Kaixo guztioi. Zer modu? Ongi, ja uda pasada, indar berriturik eta kurtso honen pultsoa hartzen dugun. Nola hasi da ikasturtea?
Pues egia esateko, denok dugun pertzepzio horrekin, dena oso aldakorra da, ez dago ezer seguru, eta testu inguru horretan hipotesi ezberdinen gainean lan egiten ari gara, ahalik eta hobekien erantzuteko, eta benetan momentu honetan langileriak dituen beharrak eta aldarrikapenak aintzat hartzeko. Egoera esan bezala oso aldakorra da, eta ikusi behar dugu momentu oro zein izan behar den gure erantzuna eta nola artikulatu egungo egoeraren aurrean. Egoera erabat aldatu da, ez? Ez zer ikusirik agian pandemia baino lehenagoko egoerarekin? Ez, erabat aldatu da, horrik ikusten genuen eszenatoki hori desagertu zen konfinamenduarekin, baina ere esan behar da ez, konfinamenduarekin alderatuta ere egoera erabat ezberdina da. Eta nik uste dut, konfinamenduaren garaian sindikalismotik eta labetik ondo kokatu genituen zintxuk ziren gure lehentasunak, baina orain momentu honetan egoera ere egin batean aldatu da eta egokitu behar dugu gure irakurketa, gure diskurtso, egoera honek eskatzen duenari erantzuteko, eta hori ez da erraza. Nik uste dut behar dugula ere beste diskurtso bat, sistema hau kolokan jartzeko, saldu nahi diguten neurri sekurokrata horiek ere kontraesanetan sartzeko, eta nik uste dut beharrezkoa garela norabide eta puntu horretan. Dena den, egoera honek ere, zagian lehenagotik existitzen ziren arazo batzuk larriagotuko zituen. Hori, guk horrela esan dugu askotan, pasaden urtarrilaren 30ean egin genuen greba orokorrean hori esaten genuen, ez? Egoera larria zela, lana erabate prekarioa, eta egungo sistemak gure bizitza arriskuan jartzen zuela, ez? Eta hortik 2 hilabetetara pandemia batean murgildu ginen, eta orain pandemia horren ondoriok, nahiz eta pandemia oraindik gure artean egon pairatzen ari gara langileok. Orduan, alde horretatik esan dezakegu asmatu genula, eta orain egin behar duguna kapitalismoak edo krisi honek egin duen moduan bizkortzea kapitalismoaren krisi hori, guk bizkortu behar dugu gure ofentsiba, gure eskaintza, benetan aldaketa lortzeko eta norabide horretan langileria jartzeko. Eta prekaritate honek ez ziren guztiei berdin eragingo, ez? Kasu honetan, suposatzen dut, zein eragin dio gehiago? Datuak aztertzen baldin baditugu, nik uste dut langileriaren baitan dauden 3 kolektibo espezifiko jopuntuan daudela. Beti egon dira jopuntuan, kapitalismoaren jopuntuan, baina pandemia honekin ikusi dugu, esaten genuna egia zela, eta momentu batetik bestera hori guztia erori da, eta da batez ere emakume langileen egoera, ikusten dugu langabezia ere berriro ere beraien aurka jo duela eta beraien baldintzak okerragoak zirenez, beraien egoera momentu honetan oso saugarria da, hildo berean kokatzen ditugu migranteak, beti izan dira langileen artean kolektibo bat non beraien baldintzak oso gogorrak dira, eta hori ere ikusi dugu hazinamenduarekin lantoki batzuetan eta eman diren egoera batzuekin lan osasunarekin lotuta, eta gero 3. gazteak, gure etorkizuna kolokan dugu, oso egoera larri batean, eta nik uste dut ere horri begira jarri behar garela, eta horiek dira krisi honen paganoak, beraiek beti ordaintzen dute gehiago, eta nik uste dut gaitasun bat izan behar dugula beraiei eskaintza espezifiko bat egiteko, eta beraien beharrak eta egitasmoei bide emateko. Eta pixka bat gazte langileen prekarietatea salatzeko, Ernairekin batera mobilizazio bat antolatu duzu hemen Iruñerako? Hori da, gu ikusi dugu zein den egoera, eta askotan esaten duguna da, hori oso prekarioak direla gazteak, baina ez ditugu modu eraginkorrean eskaintzak egiten. Orduan, 2014an Ernai eta Laben artean sinatu genuen aliantza estrategiko bat, egoera honi erantzuteko, eta orain ikusten duguna da, aliantza hori indartu behar dugula, sendotu behar dugula, eta benetan eraginkorra eta erakargarria izan behar dela
esandakoa gazteek dituzten beharrei erantzuteko, gazteek dituzten egitasmoei bide emateko eta ere bereziki gazteek pairatzen dituzten erasoen aurrean mobilizatzeko. Nik uste dut gazteen artean ere hainbatean dagoen desafekzio bat eta sindikatuekiko ere hor dago, nik uste dut horri buelta eman behar diogula. Egia esateko batzutan arrazoia dute, ez ditugu beraien kezkak aintzat hartzen, ez ditugu kokatzen agenda politikoan, eta horrekin batera ez dugu hildo bat garatzen benetan beraiek identifikatuak edo sentitzeko. Eta nik uste dut horretan hausnarketa sendo bat egin dugula gure artean, eta pasaden ostiralean iragarri genuen moduan kalera aterako gara gazte langileen eskubideen defentsa, beraien egoera Nafarroan onartezina eta larria delako. Eta nolakoa da egoera gazte langileena momentu honetan? Nik uste dut datuak hor daudela eta normalean datu horiek erabili behar ditugu pedagogia egiteko. Eta nik aipatuko nituzke 3, krisi hasi zenetik 1154 gazte gehiago daude langabezian, osotara 4.328 gazte langabezian ditugu, eta kopuru honen igoeraren ehunekoa 36 da. Honekin ikusten dugu oso gogorra izan dela krisi honen ondorioz, eta guk beti esan dugu langileen kontratuak oso prekarioak dira, aldi baterakoak dira. Ez dute kotizazio nahikorik gero estaldura soziala jasotzeko, eta hori da gertatu dena. Enplegu prekario hori krisi honekin suntsitu da. Enpresariek egin dutena da gazte guztiak, eta horrela esan daiteke, gazte guztiak kaleratzea eta beraien kontratuak amaitzea, eta egoera hori oso larria da. Eta horrekin lotuta gero beste elementu bat, eta da orain arte gazteek erabaki dutena gurasoen etxetik alde egitea, beraien egoera momentu honetan da ez dutela gaitasunik alokairu bat ordaintzeko. Egoera normal batean gazteek beraien soldataren 167 bideratu behar dute alokairua ordaintzeko. Hori da gehiegikeri bat, orain lanik gabe kondenatuak daude berriro kalera ateratzeko, beraien gurasoen etxera bueltatzeko, hori ez dut esango zigor bardenik, baina bai zapusten du sistema honek eta ondorio hauek zapusten dute gazteon egungo egoera, baina batez ere sistema honek zapusten du beraien etorkizuna. Eta realitate horren aurrean, Angela Davisek esaten zuena, zutitu behar gara, argi hitz egin behar dugu, eta mundu justu baten alde borrokatu behar dugu. Eta pixka bat tesi horrekin, datu hauekin eta perspektiba horrekin lan egin behar dugu datozen hilabetetan. Eta aipatu duzuna, 130 piko igo dela gazteen langabezia, hori noiztik hasita esan nahi dut, zenbat hilabetetan? Krisia hasi zenetik martxotik. Martxotik ona, 1154 gazte gehiago daude langabezian, eta hori ehunekoan da 36, barbaridade bat, eta honekin ikusten dugu benetan nortzuk daude jo puntuan, eta egoera zaugarri honetan bestelako neurriak hartu behar direla egoerari buelta emateko. Eta honek gehiago eragin dira sektore konkreturen bati, ala geografikoki nonbait kokatuta? Bai, terminoetan esan dezakegu bereziki eman dela Iruña herrian, hemen dugu populazio gehiena eta hor kokatzen dira batez ere. Gero gazte asko daude ostalaritzan, zerbitzuetan lan egiten, eta hori ikusi dugu, taberna asko itxi dira, momentuz ere erteen eraginpean gaude, baina esan dezakegu, hori enplegu prekario horiek bideratuak daudela emakumeek betetzeko edo gazteek betetzeko, eta egoera larri honen aurrean enpresaburuek egin dute lan erreformak edo lan araudiak ematen duen aukera, eta da edozein momentuan doainik jendeak kaleratzea. Horren aurka beti azaldu gara, eta modu praktikoan ikusten ari gara hori esaten nuena, arrazoia, zoritzarrez, arrazoia genuena eta prekarietateak etorkizuna zapusten duela bete-betean. Eta martxotik ona hau gertatu bada, orain
etorkizunerako ikuspuntua suposatzen dut ez dela oso positiboa izango. Ez da positiboa, ez, eta horregatik kokatzen duguna da gure esku dagoen guztia egin behar dugula. Eta nik uste dut hemen bi klabe daudela. Bat da, eskubideen defentsan ere aritu behar garela, hau da, kontratazioan gazten artean erabat iruzurra dago, aldi baterako kontratuak egiten dira mugagabeak izan behar zirenean, gaizki ordaintzen dira soldatak, elementu horiek hor daude, eta horretarako ere LAB eta Ernairen artean bere garaian sortu genuen langilon lan eskubideen gida bat, horri erantzuteko, hori da borroka bat, baina bestea da egungo sistema kolokan jartzea. Gazteek esatea modu argi batean sistema honekin ez dagoela inolako etorkizunik, ez antikapitalista garelako, ere bai, baina baizik eta datuak hor daudelako. Sistema honekin jendeak ikusi du gure bizitza arriskuan dagoela, eta lehenesten dela negozioa, enpresaburuen etekinak, jendearen aldeko neurriak baino, ez, eta edo horren aurrean. Eta nik uste dut, honek irakaspen hori eman behar digula, ez. Bada momentua auzitan jartzeko egungo sistema, eta aukerak ditugula benetan borrokatzen baldin badugu, hau gainditzeko. Orduan, zer egin beharko litzateke problematika honen aurrean? Bai, guk esaten dut, eta da, pena bada, baina horrela da, ez, gazteek badute arazo bat, eta da, beraien egoeraz, beraien egitasmoak, beraien etorkizunaz, arduratzen ez den gobernu baten aurrean daudela. Eta nik uste dut elementu hori dela nagusiki aldatu behar dena. Guk Nafarroako gobernua entzuten baldin badugu, adibidez Siemens Gamesaren kasuarekin, entzuten duguna da, argudioak ematen dituztela enpresaren jarrera azaltzeko. Eta guk esaten dugu, guk ez dugu behar enpresarien bozeramaile bat. Gobernua ez da hori izan behar. Gobernuak egoera horren aurrean esan behar du, langileon eskubideak defendatuko ditugu, hemen etorkizuna bermatu behar da, jendea lan duin bat izan behar du, eta gu politika eraginkorrak egingo ditugu hori ziurtatzeko. Hemen arazo bat dago etxe bizitzarekin eta gazteekin, guazen etxe bizitza ziurtatzera. Eta gobernuak hori ez du egiten. Gobernuak egiten duena da azaltzea edo matizatzea enpresariek egiten dutena. Eta ez da azaltzen esatera hori, hemen aldi baterako kontratuak zudela, batzuk iruzurrean eta gobernuak bere esku dagoen guztia egingo du realitatea ekiditzeko. Hori ez du esaten. Orduan, politika publiko dagokienez hor fokoa jarri behar dugu, gobernua benetan langileon eta gazte langileen eskubideak defentsan aritzeko, eta gero bigarrena da beste garai batzuetan egin dutena, eta borrokatu behar dira beste helburuak lortzeko, borroka hori ezinbestekoa da, eta hori da, hain zuzen ere, modu praktikoan eragin eta antolatu nahi duguna. Goazen kalera ateratzera, argi hitz egitera, eta auzitan jartzea gure egoera, egoera hau onartezina dela, eta hori da, ere ireki behar duguna. Ez badugu hori ere aktibatzen, ez badugu hori ere irekitzen, eta horretan kokatzen genuen ere greba orokorra, zaila izango dugu sistema honekin konfrontatzea eta gobernuen printzipio horiek mugitzea, printzipio kapitalista horiek. Orduan guztia dela eta irailaren 26ean, hemen Iruñean mobilizazio bat egingo duzue, eta berez, nor deitzen duzuen mobilizaziora, gazteak bakarrik, ala? Ez, esan dugu, gu pedagogia egiten ari gara gazteekin, gure arteko aliantza tresna bat da gaztei begira, baina guk esan duguna oso argi gainera hasieratik eta mobilizazio hau iragarri genuenean ere bai, badela zahar heldu eta gazteen artean borrokatu behar duguna. Eta hor oso garrantzitsua da langileria osoaren papera, eta guk deialdia egiten dugu langile guztiak kalera ateratzeko, bat egin behar dugulako gure artean egoera zaugarrietan daudenekin, eta modu bateratu batean erantzun behar dugulako. Horregatik, bi espazio, bi eremu horik landu ditugu. Alde batetik egin behar den pedagogia gazteekin
beraien egoeraz jabetzeko eta urrats bat emateko, aurrera begirakoa, eta gero langileri osoa mobilizatzeko. Denok batuak egon behar gara, beharrezkoa gara, mobilizazio eta aktibazio terminoetan, eta deialdi orokorra izango da, erakusteko zein den gure indarra. Eta lehen esaten nuena, hildo honekin ez duguna planteatzen da, diskurtsoak, beti teorian murgilduak egotea. Honekin bilatzen duguna aktibismoa egitea, borrokatzea, konfrontatzea sistema honekin, eta jendea ikustea modu praktikoan, hor gaudela, dituzten beharrak erantzuteko. Hor kokatu nahi dugu ere indarra, eta horregatik nik uste deialdia izan behar dela orokorra, eta erakutsi behar dugula zein den gure indarra ere egin batean. Gainera ere kontutan hartu beharko da gazte hauek etorkizunean helduak izango direla. Hori da, nik esaten dut, gazte hauek heldutasunera pasatzen ari dira momentu honetan, eta momentua oso gogorra da, Orduan, heldutasunera pasako dira egoera gogor batean, eta hori oso zaila da, borrokatu behar duzu zure egoera prekaria eta saugarria momentu honetan, baina zure etorkizuna, lehen esan dudan moduan, zapusten du, eta nik uste dut hor dutela handikap garrantzitsu bat, beraien egoera ez da erraza. Askotan ere esaten da, beste belaunaldi batzuek borrokatu zutela bagun momentu honetan gure ametsak izateko, baina nik uste dut beste jauzi bat eman behar dela. Ez da nahikorik, izatea eskubidea ametsa egiteko, eta esateko, hau nahi dut, guk izan behar dugu eskubidea, buruan duguna, marrazten dugun etorkizuna modu praktikoan garatzeko, eta nik esango nuke hori da momentu honetan auzitan dagoena. Eta horri aurre egin behar diogu, eta nik uste dut ere perspektiba hori oso presente izan behar dugula, benetan bestelako etorkizun bat lortzeko. Erronka handia, Bai, oso potoloa, baina hori esaten dugunean gazteak etorkizuna direla, hori da, ez esatea beraiek eskubide hori bakarrik, baizik eta gauzatzeko, eta hori egin behar dugu denok batera. Ez da esatea, eskubide hauek daude hor dituzue, eta zuek jakingo duzuen hor erabiltzen dituzuen. Da nola bermatzen ditugu momentu honetan zuen eskubideak, eta izatea zuek aukerak guk nahi duguna lortzeko etorkizunean. Hori ez dugu ahaztu behar, eta horregatik ikusten dugu erabat beharrezkoa dela, ernai eta laben aldetik egin dugun apostua, eta orain gure lana da eraginkorrak eta erakargarriak izateko. Berriro diot lehen esan dudana, dago desafekzio bat ez ditugulako aintzat hartzen beraien beharrak, ez diegu bide ematen beraien egitasmoei, eta gero batez ere ez gaudela askotan kalean beraiekin borrokatzeko. Eta nik uste dut logika honi buelta eman behar diogula, eta hor egon behar garela. Ez dakit bukatzeko zerbait gehitu nahiko zenuken, ala besterik gabe gogoraraztea irailaren 26ean, Iruñan, egingo duzuela? Hori da, 12etan aterako garela foruen plazatik, hori jendeari gonbidatzea parte hartzera, benetan mobilizazio eraginkorra izango dela, prestatzen ari gara gauza batzuk ere betiko eskemetatik pasatzeko, esan bezala dinamika aktivistak izan behar dira eta bestelako ere jarrerak hartu behar ditugu egoera hauetan, eta pixka bat antizipo honekin jendea gonbidatzea parte hartzera irailaren 26an egingo dugun mobilizazioan. Mila esker. Zuei. Beste behin etortzeagatik. Zuei aukera ematatik. Oso ondo. Vale, agur. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira.
Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Kaixo, Laura, zer moduz? Hementxe, lanean, zuek ongi? Bai, ongi. Zuek, Lares Nafarroatik, zu bezalakoa naiz, bideo bat, ez, kaleratu zenuten, eta nola sortu zen bideo hau egiteko ideia? Bai, aginduak arrisku talde bat dela badakigu osasunari dagokionez, eta COVID-akin ikusi dena da, bai, hala dela, arriskua dutela osasun aldetik, eta ikusirik neurri murriztatzaile pila bat hartu direla, pixka bat pentsatu genuen beste modu batera egiten altzela hori eta erakutsi behar genuela jendeari bizitza ere bertzea bezala egiten altzutela eta legea betez neurriak hartuz formazioa emanez pixka bat beraien beharrak, gustuak, kezka hori kontutan hartu behar zirela eta garrantzitsua zela guretzat behintin horrelako zaintza ematea eta iberrekin pixka bat sortu genuen kanpoko jendeari erakutsi nahizik guk ere bizitza egiten aldugula zuek bezala. Hori zen idea, bai. Orduan, helburua pixka bat zein izango litzateke bideo honena? Helburua, egoitzetan bizi diren pertsonak denak dugun bezala autonomia dugula erakutsi nahi genuen autonomia zer da bakoitzak erabakitzeko eskubide hori, ez? Pixka bat eskatu nahi duguna gara kontutan hartzea bakoitzak bere gauzetan erabakia alden moduan hartu nahi dugula nahi kanpokoak eta bertan bizi direnak ere bai. Zenbait kasutan laguntza pixkoa beharko dute, baina behar den hori ondoan jarri eta lortzeko gai direla ere. Orduan, iruditzen zaizue egoiarren eskubideak urratzen direla, nolabait? Gure idea da, pixka bat galdetuz ze nahi duten, ze kezka dituzten, pixka bat beraien eguneroko bizi hori alden hobekien eramatia. Ondoan, gure alderdian dagoen egoera epidemiologikoa ikustea ere garrantzitsua da, familiak, olondresak, langileak lagundu dute alduten guzia eskertzekoa da eta oso importante ditzen zaigu baitere formazioa eta informazioa denbora guztian ematea bertan dauden guztiei, bertakoei, langileak, bisitan etortzen direnei, familiak, bolondresak ikuste informazio hori argi eta eskura baldin bada beti errezago egin dugu eguneroko bizimodu hori, bai. Eta gai honen inguruan ez da agian polemika edo eztabaidarik sortu? Orokorrean, bertan daudenak egoera larria dela ulertzen dute, gaiztua dela, nolabait ententu dute, ikusi dituzte egoera itxusiak sortzen aldirela, heriotza ere hor dagoela, hori ententzen dute alde batetik, horrek ez du erran nahi denak konforme daudela, egoera honekin gehien bat baditugu personak naiz goiz da naiz arratsalde ia egun guztiak kanpoan pasatzen zutenak, jende asko dagoen lekutara hurbiltzen zirenak, eta momentu honetan adibidez leku horitara ezin dute joan, ostatuak, terrazak, pixko bat jende asko juntatzen den leku horitara ezin dute joan, eta alde horretik
batzuk haserre daude, baina orokorrean endeintzen dute, azkenin ere arrazoia ematen dute. Egiaren egoera luze egiten joaten ari da, eta nik uste dena aspertu gaudela zenbait momentutan, hori enteitzekoa da. Pixko bat eguneroko lana da, egoera nola dagoen ikusi, negozio pixko bat, igual gaur ze behar duzu, onaino lortzen aldugu, gaur hau saiatuko gara, bihar ikusiko dugu pixko bat, solastu eta negoziatzen dira, bai. Eta itxialdiak zenolako eragina izan dezake Egoiarrengan? Eragina izan du eta ikusten da arazo fisikoak zituzten pertsonak kasu batzutan okerragora egin dute, gaiz kognitiboak zituzten pertsonak ere zenbaitzuk okerrago daude, bai saiatu gara itxi zen momentutik bideo-deiak martxan jartzen eta gutxinin horrela kontaktua mantentu dute familiekin, eta momentu honetan hori erabiltzen aldute, baina bisitak hartzen aldituzte egoitzan, eta kanpora ere egoitzako inguru horretan ateratzen aldire, orduan pixko bat modu horretan saiatu gara itxialdi horren eragin horik pixko bat bermatzen, gutxitzen. Eta bideoak zer nolako harrera izan du? Zer esan du, nolako izan da jendearen erantzuna bideo honen aurrean? Ikusten duten persona pensatu behar dute, ni lekuetan egonen banintzeke ze nahiko nuke. Galdetzia nola nagoen, nola sentitzen nahi zen, ze nahi duten, ez hartu eta erabaki bat niri inungo galderik egin gabe hartzia, pentsatzen dut hori dela denak nahiko genukena. Beti segurtasun horrerik hartu, badirela moduak gauzak egiteko eta saiatzeko gutxini. Eta noren ardura izango litzateke bai eskubideak bermatzea eta bai segurtasuna mantentzeko neurriak hartzea? Bakoitzak erabaki behar du pixko bat zer nahi duen. Nik uste hori hola dela. Kasu guzitan, egoitzetan bizi direnak eta bizi ez direnen kasuan. Bai ikusi behar dugu alderdian dugun egoera epidemiologikoa nola dagoen, osasunez nola dauden personak, formazio hori eman, informazioa eman, segurtasun neurriak nola mantendu behar direnak erakutsi, lagundu behar baldin bada akonpainamendua egin behar baldin bada, pixkoen gauz horik denak kontutan hartuz, nik uste normaltasun puntu bat izaten aldutela bere eguneroko bizimodu horretan. Eta zergatik ez zaie hainbeste kasu egiten egoiarrek dituzten nahiei edo haiek nahi dutenari? Beti errazaia da neurri orokor bat jartzea, askotan intentzio txarrik ez da, babesteko intentzio hori dago, baina aurreta oso bat eman behar da eta pixka bat pentsatu behar da, agian galdetuz eta baloratuz pixka bat zer nahi duten, zer modu bateko erabaki bat hartzen aldela, neurri hori hartu behar dire, nola ez, segurtasun hori hor behar da, baina beti galdetzen baduzu, bertze erabaki bat hartzen alduzu eta jendeak konten egonen da, edo gutxinin konforme dugu, edo ezin baldin bada gutxinin kontutan hartu dute zu pentsatzen duzun hori, eta salten badizute hau ezin da arrazoia hongatik, bertze modu batera hartuko duzu ez hartu, eta norekin deusten kontutan hartu gabe erabakitzen baldin badute nola eraman behar duten ere bizimodu hori, bai. Orduan, momentu honetan, egoera nolakoa da eta nola ari da evoluzionatzen? Momentu honetan, egoitzan bisitak hartzen aldituzte, itzordua hartu behar dute eta bisitak hartzen aldituzte,
kanpora irteten aldire baita ere, egoitzan inguruan, denbora mugatu bat, baina, bueno, zita hartuz eta errepikatzen aldute, segurtasun hori mantendu behar dire, eta, bueno, alde horretik, bueno, lasai, pixkora bat, ez daude itxiak hasiera hartan bezala, ezin duten nahi duten egin, hori ere hola da, baina, bueno, erdi puntu hori dago. Bai beti osasun zentroekin kontaktuan daude, pixkoak kanpoko egoera nola dagoen ikusteko, eta, bueno, horrela saiatzen gara, zenbait kasutan gestioak egiteko laguntza eskatzen digute, edo igual bertatik egiten dizkiogu, pixkoak horrela saiatzen gara eguneroko arazorik konpontzen edo kezka horik, edo beti albara solastuz eta galdetuz, pixkoak lasaitasun hori lortzea saiatzen gara, bai. Eta beldur dira, agian berriz itxialdi bat egongo den? Berriz itxialdi bat etorriko den, galdetzen duzu? Bai, ea, beldur diren hori gertatu daiteke. Ez dut erraten ez, orain gainera, orain gara honekin, orain eskola hasi dire, eta pentsatzen dut gero eta kontaktu gehiago izanen direla, kasu gehiago hartuko direla, ikusten dut, momentu honetan, martxuan baino informazio gehiago dugula, formazioare bai, froga gehiago egiten dire, kontrolatzeko modu hobeagoa dugula iruditzen zait. Espero dut itxiera hori ez iristea pixko bat, gu benfin saiatuko gara behar duen neurri guzti horik hartzea eta itxiera hortara ez iristea. Bai, kanpoko egoera epidemiologikoa zaila baldin bada, enteitzen dut zenbait momentutan itxi beharko dela eta zonalde batzutan itxitzera behartu egon dire, baina, bueno, nik uste eguntik egunero ikusi beharreko gauza dela, bai. Ez dakit ja bukatzeko zerbait azpimarratu nahiko zenukeen, ala mezuren bat bidali? Bueno, denbora guzian egon dutena, pertsona guzia pentsatu behar dugu nola nahiko genukegun zaintzia, gure gustuak, gure kezkak, gure beharrak kontutan hartzea garrantzitsua dela, eta guk ere kanpoan dauden persona bezala bizi hori normaltasunez egin nahi dugula, behar diren neurri guztiak hartuta, eta hori errespetatzea beharrezkoa dela iruditzen zaigula, bai. Mila esker, Laura, gurekin hitz egiteagatik. Zuei. Ongi izan, hurrengo arte. Ongi segi. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Orain, Juan Luis Napal, zinema zuzendaria dugu hemen gurekin. Kaixo? Egunon. Osongi. Lorezika dokumentala aurkeztu berri, ez? Bai, gaur aurkeztuko dugu, arratsaldeko 8:30 Nabarreriako Mesonen. Eta urduri.
Nola sortu zen dokumental hau egiteko ideia? Dokumental hau sortzen da aurreko beste dokumental batetik, egin genuen beste dokumental batetik, insurgentzia dokumentala, represioaren inguruan, honek 14 elkarrizketa motz zituen, eta Josefinari nahi genion, elkarrizketa motzoietako bat egin, represioa delako ere, berak, pairatu zuena, eta erakutsi nahi genuen, represioa ez dela gaurko gauza, baizik eta atzetik datorrela. Eta joan ginen grabaketa egitera, eta ordu eta erdiko elkarrizketa egin genion. Orduan, momentu horretan, erabaki genuen dokumentu horrekin, zeo zer egin behar genuela, eta hortik dator, Floretika dokumentala. Eta esan zen iduten momentuan, nola izan zen? Ez, aurrerago ikusten elkarrizketa guztia, eta bere bizitza guztia kontatu zigun, hasieratik, orain arte, ez? Orduan, ikusi genuen, honekin zeo zer egin beharra dago. Eta komentatu genion, Josefina egin behar dizu dokumental bat, baina zuri, ez Maravillasi, ze beti hitz egin da Maravillasen inguruan, baina Josefina beti izan da la hermana de, ez? Eta dokumental honekin berari egin nahi genion omenaldi txiki bat, ez? Bere borrokari, bere hori da. Eta zer erantzun zuen, hori esan zen duten? Nik hau ez dut merezi. Orduan postu zen? Bai, emozionatuta dago, honekin, bai. Eta egon ginen berarekin ere, miserikordian, eta negarrez hasi zen. Agian ez zuen espero... Oso emozionatuta dago, bai, da pasada bat, bai. Eta zuentzat ere pozgarria izango da ez, Oso, horrela ikustea. oso pozgarria. Egin duzu zeo zer eta gainera bera pozik dago, ez? Orduan, jazta. Horrekin, ez? Pozik. Bai, denak pozik. Eta aurreko elkarrizketa egin zenioten egun horretan, ez zenuten pentsatu agian, moztea, esatea, motza izan behar. Ez, gauza da berak esaten zigun, bera, hasi zen kontatzen, bere bizitza, eta noizbenka kamera begiratzen zuen, eta a mi no me cortes, que tengo mucho que contar, esaten zigun. Orduan, vale, Josefina, segi hitz egiten, segi. Orduan, noizbenka esaten zigun, ez moztu, ez moztu niri nik daukat asko kontatzeko, orduan, segi, bizketan, klaro. Nik esaten nuen, espero dut bateriak ez bukatzea, eta holako gauzak, eta zorionez ez zen bukatu bateria, orduan, primeran. Hartu duzu elkarrizketa hori, eta zerion zarete irudiak... Bai, gero kontaktuan jarri ginen memoria historikoaren inguruan lan egiten dutenekin Larraga herrian, orduan berehala, deitu ziguten, pasatzeko, herrian egon ginen, argazkiai zarrak erakutsi zizkiguten, dokumentuak, garai bateko argazkiak eta dokumentuak eta filmatu genituen ere, dokumentalean agertzen dira, eta, egon ginen miserikordian ere grabatzen, berari segitzen, pixka bat, egun batean. Zer egiten duen, ez? Bai, gero Paris 365 horretan ere egon ginen, zebera kolaboratu du urte pila batez, sukalde lanak egiten edo denetarik egiten, eta egia da, ez duela kolaboratzen ja, soldua da, 81 urte ditu, baina astero joaten da bisita bat egitera. Esertzen da ordu pare bat, eta beraiekin egoten da, orduan egon ginen, berarekin, Parisen, eta oso polita ere. Ez da edozelako pertsona bat, ez? Ez, kriston indarra dauka, emakume horrek, eta... 81 urte izan arren. Eta memoria dauka zoragarri. Esaten zigun ere, berak erabiltzen duela, kontatzen duela bere historia egunero, norbaiti kontatzen diola. Eta berak hartzen duela memoria ejerzizio bat bezala, ez ahazteko, ez? Ez du ahaztu nahi. Ez du ahaztu nahi, ez du hil nahi pasatu duena ahaztuta. Ordan, oso, ez? Gogorra, ez? Gogorra, baina polita, aldi berean. Osea, badira momentuak dokumentalean ere, farra egiten duzuna, Nola hitz egiten duen berak, nola kontatzen dituen gauzak, oso gauza gogorrak dira, baina nola kontatzen duen eta farra egiten duzu. Osea, kuriosoa da. Merezi du ez ikusteak? Bai, nik animatuko nuke jende ikusteraz, uste dut Nafarroan ezaguna dela irudi hau, ez? Josefinaren irudia, baina Maravillesena gehiago hori da, ez? Nik uste dut ezagutu zela Josefina gaztetxearen inguruan agertu zen hor, ez? Desalojo egunean, foralekin hitz egitera, negoziatzera, Asironekin, Asiron ikustera joan zen, udaletxera,
Pertsona... Berezia, bai, eta egunero joaten zen gaztetxera, gazteak bisitatzera, gozokiak eramatera, bai, orduan, bueno, gazteek ezagutu dute asko, ez? Eta zuei adibidez, harritu zintuzten bere historiak, ala ezagutzen zenuten? Nik ezagutzen nuen historia gutxi gora bera, eske kontatzen ditu oso detaile bortitzak ere, orduan nik detaile asko ez nizkizkien, eta... Kontatzen ditu ez dakizkigun gauzak, Bai, eta nik irakurria nuen, eta gainera, bueno, azkenean norbaiti elkarrizketa bat egiten diozunean, eta informatzen zara pixka bat lehenago, baina kontatu zituen detaile bakoitza, egon zen detaile bezala, botatzen dut, zerbitzari bezala ibili ziren, behin Maravillas eta bere aita hil zituztenean, gelditu ziren ama eta bi aizpa gelditu ziren, eta zerbizatzen egon ziren etxe batean, lanean, bere ama, eta etxe hori zen bortxatzaile eta hiltzaileetako bat. Kontatzen du nola... Eta ez ekiten, beraiek. Josefina jakin izan zuen beranduago, bere amak esaten du, nik uste dut nire amak ez zuela inoiz jakin, lanean egon zen etxe hori zela bere senarra eta alabaren hiltzaileetako bat. Ordan, hori jakin zuenean ez, suposatzen dut bere bezala. Bai, esaten du ez duela barkatzen, ez du barkatzen. Askotan entzuten dugu barkatzen dut, baina ez dut ahazten, berak esaten du ez duela barkatzen eta ez duela ahazten. Hori ere entzutea 80 urteko emakume baten ahotik, ez? Eta berak ikusi du dokumentala? Ez du ikusi oraindik. Irrikitan egongo da. Irrikitan dago ikusteko. Esaten digu ez duela merezi, berak, oso pertsona xumea da. Baina eskatu digute Misericordia etxetik ea posible dugun botatzea egun batean dokumentala. Orduan bai, noski bota nahi dugu. Eta... berak ikus dezan eta bere Misericordiako kideek eta lagunek ere ikusteko. Eta zuek ere, suposatzen dut nolabait itxaroten egon gozaretela zer dio, bai, gustatu, bai, hori da. Gaur egon behar zuen Mesonen, eta protokoloarengatik eta ez diote uzten jaten. Pena bat da, berak joan nahi zuen, gaina egongo dira Fermin Valencia, bestia kantatzen, egongo dira Leizeak taldea ere, eta beretzat, atzo omenaldi txiki bat egin genion Misericordian, eta aurreskura dantzatu zioten, eta negarrez hasi zen, emozionatu zen pila bat. Eta pena ez hori gaur ezingo dela egon, baina aurrerago, hau betzen bada, saiatuko gara nora baitera eramaten ez, bera ere, ez? Benain gaurko ekitaldi hau, aurkezpen hau ere, ezin izango da edo nor joan, ez? Ez, pena da, hau antolatzen hasi ginenean, egoera batean geunden, baina zoritxarrez pasaren larun batetik, gainera, murriztu da gehiago, aforoa, oso jende gutxi egongo gara, beteta dago, pena bat da, gustatuko litzaiguke jende guztiarentzat eta irekia izatea, saiatu ginen kalean egiten, ez dugu baimenik lortu, oso zaila da, distantziak eta ezin gara konprometitu beste batek distantziak mantentzea, ez? Guk gureak bai, baina orduan pena bat da, ez genuen baimenik lortu, kalean genuenein, baina ezin izan da, eta hola suertatu da, eta aurrerago emanaldi gehiago emango ditugu, seguru. Eta baduzu baten bat? Badugu baten bat, pentsatua, baina momentuz ezin dugu esan, ea garaiak ere nola doazen aldatzen, baina jakinaraziko dugu berehala. Eta Euskal Herritik, ala ere? Bai, Euskal Herri guztitik, gainera hasi dira Euskal Herriko hainbat kulturetxe eta kontaktuan jartzen gurekin, bota nahi dutela, beraien herrian, eta bai, oso pozik. Bizkaiatik, Gipuzkoatik, Arabatik eta Nafarroatik. Espero zenuten? Ez, egia esan, Kasualitatez, ez? Sortu zen pixkat proiektu? Bai, dokumental hau gainera kasualitatez sortzen da, eta, uste dut tematika ere ez, denei, sartzen zaigula pixka bat, ez? Bai, azkenean da, denok ezagutzen dugun zerbait ez, baina ez, detailerik gabe. Bai, baina eske detaile asko jartzen ditu berak. Eta garrantzitsua da ezagutzea. Bai. Eta gaina berak esaten du beti, nahi dut jakitea mundu guztiak zer gertatu den. Eta, bakizuen monja izan zela urte pila batez, gainera.
17 urte Pakistanen egon zen, monja bezala, eta esaten du esklabu bezala izan zutela. Bera, sartu zela monja, ikasi nahi zuelako, lagun bat sartu zelako monja, eta berak nahi zuen ikasi, irakurri. Aukera gutxi izango zuen, suposatzen. Bai, eta esaten du ez zuela hori lortu, inondik inora, gainera. Esaten du esklabu bat izan zela, esklabu bat. Eta dokumental honekin norengana iritsi nahi duzu? Agian ezakit baduzu interes konkreturen bat, ezakit jende gazteak ezagutu. Gehien bat ni jende gaztearen gana hurbildu nahiko nuke, bai. Ze zaharrek, esan dezagun, bizi izan zuten, edo gertuko norbait izan dute denek, edo baina gazteek jakitea lehen eskutik, ez? Zer gertatu zen. Somatzen duzu interesa dago, Bai, gaina, esan behar dut ere, gaztetxe pila batetik ari direla kontaktuan jartzen, dokumentala botatzeko, eta bihar Andoaineko gaztetxean gaudela dokumental honekin. Bihar atxaldeko 7:00, Andoaineko gaztetxeak botatzen du Florezika dokumentala. Orduan, polita da hori ere, ez? Gazteek ez dute bakarrik kontzertuak antolatu nahi, edo ikusi nahi, olako dokumentalak ere ikusi nahi dituzte, eta hori oso polita da. Eta izenburua aukeratzerako orduan? Ez genuen zalantzarik izan, ez Florezika nahi genuen, bai. Baina Josefinaren inguruan, ala... Josefinaren inguruan, bai, nahi genuen Florezika Josefinari deitu, ez? Bai, eta, bueno, Ferminen abestiaren gatik. Gehien bat, dator abesti horretatik. Gustatu zaio hori? Pila bat, bai, oso pozik jarri zen, bai. Zeren, suposatzen dut hau kaso, hori, nahiko ezaguna dela ez, baina egongo dira gero ere historia... Eske badira pila bat, emakume pila baten kasuak, oso antzekoak ere, marabidasi gertatu zitzaiona, beste emakume askori gertatu zitzaiona, Nafarroan. Justo, ezaguna da ez? Hau, bueno, igual Josefinaren lanagatik, ez? Egin da ezagun, ez? Baina, esan behar da ere, beldurra asko dagoela. Helduek beldurra dute oraindik gauza kontatzeko. Gaur hau agian hartu dezakete ez, eta begirazte ari den emakume hau egiten, eta haiek ere agian eredu bezala hartu. Baina beldurra dago, oraindik. Somatzen duzu. Eta pena bat da, seguruenik, zarra asko joan dira, eta beraien historiak eraman dituzte. Kontatu gabe igual sekula, ez? Bai, eta gaina nik uste garrantzitsua dela olako testigantzak hartzea, berdin zait nolakoak, baina edo liburu bat, edo dokumental bat, edo berdin zait, baina hor gelditzea historia horiek, ez? Josefinak berez, bere borrokarekin jarraitzen du, Jarraitzen du, jarraitzen du bere aitaren gorpua bilatzen. Ez du inoiz utzi. Eta ez utziko hilartzen bilatuko du bere aitaren gorpua, eta hori polita da, ez? Eta dokumental honetan ere, horren inguruan... Hitz egiten du ere, bai. Gero dauka oso sartua, justiziak, esan dezagun, fusilatuak eta erailtzen jendea, badu, ez du gola jartzen, ez? Osea, marabillas jartzen du judizialki edo, ez da nola ditu, izan zela una persona desaparecida. Eta berak badaki ez ez? Eta hori, berak borrokatu du asko, jartzeko eraila izan zela, ez zela desagertua izan, ez? Orduan, hori ere, berarentzat, ofizialki bere aizpa, ez da eraila izan baizik eta desagertua. Ez que, klaro, desagertu hitza hori, ez? Agian behintzat ofizialki ez den arren ez, dokumentalean azaltzen duena jendearen gana iristen bada horrek ere balioa izango du. Hori da, gure helburuetako bat, eta uste dut, gero, mantendu dugu, emakume honek kontatzen dizu ere bizia, baina modu desordenatu batean, esan dezagun, ez? Hasten da 7 urte nituenean, gero pasatzen da 50 nituenean, gero bueltatzen da 50 zituenean, eta mantendu nahi izan dugu desorden hori, guk egin genezake elkarrizketa guztia hartu eta kronologikoki dena jarri, eta ez dugu nahi izan. Ze ematen dio hurbiltasun bat. Berarekin bazende bezala, zuetani bezala hemen, hizketan. Orduan, berak kontatzen dizu, berari oroitzapenak etortzen zaizkion modura ere, ez? Gauza erlazionatzen du beste batekin, eta aurrera eta atzera egiten du, eta horrek ematen dio hurbiltasun pizk. Desordena dago, baina bere desordena da, ez? Orduan, hori ere, erabaki genuen horrela uztea. Eta non jakin dezakegu hemendik aurrera, egingo dituzuen proiekzioak edo non jarriko duzuen? Gure Facebookean, segun surja da produktora,
Facebookean eta webgunean jartzen dugu. Googleen jarrita segun surja, horra gertuko gara. Eta bai, beti jartzen ditugu proiektzio guztiak eta egingo dugun guztia jarriko dugu. Eta zein da zuen helburua, zein izango litzateke honekin lortu nahi duzuen? Memoria, berreskuratzea eta ez galtzea, bereziki ez galtzea. Eta helburu bezala, gertatu zena berriro ez gertatzea. Ze modu batean edo bestean, ari gara pixka bat itzultzen, garai horietara, fasismoa gora doa, estatu mailan, eta pandemiaren asunto honekin ere, ari dira zure auzokideak txakurrak bihurtzen ere, ez? Polizia pixka bat lanak egiten, garai batean zure auzokideak seinalatzen zintuen eta fusilatzen zintuzten. Gaur egun seinalatzen dizu eta isuna jartzen dizute, ez? Ez da berdina, logikamente, baina bai badu bere kutsu fasista hori, ez? Nire ustez, el txibateo, ez? Portal eta... Orduan, arriskutsua da, nire ustez, gertatzen ari den guzti hau, eta, bueno, ez duela berrez gertatu behar honek. Zeo zer egin behar dugula denen artean, fasismoarekin bukatzeko. Hori nik oso argi daukat. Eta hori momentuz ez, dokumental honekin suposatzen dut, ibiliko ez zaretela mugitzen, ala baduzko ja beste proiekturen bat? Ideia pila bat ditugu buruan, Virginiak beste egunean esaten zuen elkarrizketa batean, beragatik balitz dokumental bat hilabetean egingo lukela, ez? Lan asko da dokumental bat egitea. Bai, eta bueno, gainera guk beti saiatzen gara hartzen emakumea eredu bezala gure dokumentaletan, eta ze uste dugu, eta bueno, baina uste dugu Euskal Herrian daudela emakume pila bat, adin guztietakoak, denetarik pasa dutenak, baiet, oso ongi dagoela Afrikara joatea, edo zein lekura joatea, baina Euskal Herrian etxean baditugu kasu asko, kontatu beharrekoak, eta uste dut gainera utzi behar direla, hor, nunbait ez? Historia horiek, eta gu saiatuko gara, bai, gure herriko testigantzak biltzen, eta hor, idea pila bat ditugu buruan. Historia asko ezagutuko ditugu. Bai, eta ari garaia gestionatzen beste historia pila bat, baina, bueno, ber nola suertatzen diren, ez? Baina, bai. Gora honekin ez zinda osongiak. Ez dakigu osongi nola guazen hori da. Baina, bueno, behintzat, gogoak ez? Gogoak denak. Ez dakit ja bukatzeko zerbait faltatu izan zaigun, esateko? Ez dakit, bueno, esan dizudan bezala, pena bat gaurko esnaldian gustatuko litzaiguke, jende pila bat egotea ezingo da, baina, bueno, informatuko zaituztegula urrengo bat zuetarako, jendea hor bildu da egin, bale? Primeran, ikusi beharko dugu dokumentala. Noski, baiet. Eskerrik asko. Zuei, mila esker. Mira, lo primero que nací en La Raga, provincia de Navarra, una que era, pues yo qué sé te voy a decir, que la iglesia tenía el mango por todos los sitios y estábamos sujetos a una institución como ha sido por toda España. Entonces yo nací el 20 de marzo de 1929 y allí estuve en La Raga con mis padres hasta que vino el 36. La noche los vio entrar, eran hombres sin luz, venían todo gritar, era la muerte azul. Pero para allá esto, cuando se organizó las matanzas, pues ya habían desaparecido muchas de mi pueblo, porque mataron a 47, mataron, y entonces ya se veía venir un poco. La escalera crujió cuando salías tú con tu padre a dejar tu niña juventud. Pues ya nos hacían desprecios también. Maravillas, maravillas, florecica de La Raga, amapola del camino, te seguiré donde vayas. A Monreal, a 8 Portillo, a Sartaguda, a Santa Cara, para sembrar las cunetas de
flores republicanas. Pasearemos las calles, los lavaderos y plazas. Liberaremos palomas, las de las alas rapadas. La muerte no fue capaz de sepultar tu mañana, ni podrá pintar de olvido la acuarela de tu alma, ni podrá pintar de olvido la eternidad de tu alma. Maravillas, maravillas, florecica de la raga, amapola del camino, te seguiré donde vayas. Pues no sé por qué, porque mi padre no hizo nada más que trabajar, lo único que no iba a misa, pero a nosotros nunca nos prohibió que fuéramos a misa. Fuimos bautizadas, hicimos la primera comunión, íbamos a misa como todo el mundo, porque más o menos era como obligatoria. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Beno ba, gaurkoz hau izan da guztia. Orain, saioarekin bukatzeko 3 dans jaialdiaren irudi batzuekin utziko zaituztegu. Hala ere, gogoratu zuen telebistak bersintonizatzeaz Xaloa Telebista 39. kanalean aurkitzeko. Mila esker egoteagatik, eta bihar arte.
Dites-moi d'où il vient, enfin je saurai où je vais. Maman dit que lorsqu'on cherche bien, on finit toujours par trouver. Elle dit qu'il n'est jamais très loin, qu'il part très souvent travailler. Maman dit travailler c'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné. Pas vrai, où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, c'est ce qui ne va pas. Ah sacré papa, dis-moi où es-tu caché? Ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts. Hey, où t'es papa, où t'es? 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 Où t'es papa, où t'es?
Give me one of your tinctures. Pour another elixir. Oh, give a spoonful of the finest herbs you grow from the earth that you have grown. You are my medicine.
I am skin, soul,
can feel the storm coming. I can sense the air change. As the skies are turning, as the world's burning. The wind is breathing heavy, the dark clouds are closing in. So I run to the open, as the rain is my friend. I can feel the sky falling, and I know what to do. It's like hands all upon me, as the heavens are blue.